hasiko puntua eta onartzea da oki osoko bilkura bateak itxita egitea, COVID-19 kutsatzeko edo aldatzeko prebentzioen hori gisa. Horrekin batera, gehituko nuke egitea bera, maskariarekin eta batuta, eta bestela norbaitek nahi hori balu edo ikus dezakegu, eran nahi hori banatuta eta maskaria gabe, edo hori egitea. Horla? Ados bale? Igual importantea, ze hori bai oso izkoa dela, aprobatzea esan da publikoari. Hori bai izaten da. Boskatu nago du? Bueno, porta zara. Ikusten da. Ikusten da. Bueno, behin hau onartuta, urgentziazko gaia dianean, lehen bizia da... Amaieran. Proposatzea ere. Bigarren puntua, aurreko bilkurari dagokionak eta zidurroa onartzea ala badagokio. Mentxe daukazue, mentxita, ez dakit ekarpenik dago, proposamenik, dagokizunik. Ondo dago? Hirugarren aztergaia alkatearen dekretuen kontrola. Hemen dituzue, ez dira gutxi. Horixe, baldin badago ikarpenik edo. Bai. Ehun eta hogeita zeian, dago udaletxiko Nola eta irekiak 2008an administrazio kontratazio esperientzia hartzea eta botatzea atzean. Ehun eta hogeita zei. udaleku bizitzeak ambiak
baina hor pixkate azkenengo ondartzetako mailan aipatu izan zan uztailaren batean zerbitzuekin jartzen dian bezala, oraindik ikusiko dugu, zein bide dagoen eta zer erabaki hartzen dira. Baina, proposamena zan, udal guztiek aldi berean martxan jartzea, orduan, ekainaren 15-etik, berez, eta hori adostu bendunez, bere adostuta, bai ingurumen teknikariari jakinera zitzaion eta idazkaritzari hori gurutzeko. Guk hemen arazo bat izan genuen, guk prestatu denuen norma bat eratzeko. Bi eta nago zio. Ezin izan genuen, berdin bat. Eta orduan, bekitu zinez kontratoak, dena prestatuta genuen, pasatzen zan, baina egun batean zen, ez du denbora ematen. Ja dugu epea. Orduan, berriro prestatu genuen beste pliego batzuk, urgentziaz eteratzeko. Bueno, alarma dagoena pasatu denean, urgentziaz. Jan dugu, ez gara dugu. Orduan, ez zegoen teknikoki beste aukera, hau baino, prorrogatzea kontratoa. Ezin zen, bestela zorot da gabe dugu. Zuek ikintzak onartu duzue eta horren beste hori da, egintzak egitea. Lehazun dira, hora baimena bat dago. Ez? Hora baimena, etxe izan da. Azkenia zan, ez da ikipea egin urten dagoz, Pilar de San Juan eta nesan baimena bada kasu. Eta gero ikusten dutzen baimena bada. Baina hor zer zagon reparcelazio bat egin zeben, egin zeben eta boletinan ere bai sartu zeben. Ez baina guztiak dituztena. Hauza faltara zitzera ezkera, eta egin da. Gero daka, egun eta dagoetago, Euruko administrazioa nazionaleko funtzionatzen goretako lanpostu baiteko. Hori berez, ez dakit gogoratzen zaten behin baino gehiago aipatu zala Jorgeren kasuan, Jesus kasuan, hau da kontu hartzailea, idazkaria, habilitazio nazionaleko postua da, eta berez, prozedura administratiboak behartzen du udal bakoitza zabaltzera edo jakinaraztera benetan edo une honetan ez dagoela postu finkorik orduan, baldin balego habilitazio nazionaleko gaitasun nazionaleko pertsona bat interesa lukeena gure debako kontu hartzaile edo idazkari postu hartzeko eskubide osoa luke. Edukiko luke orduan, kasu honetan ikusi genuen azken aldian egin gabe zetorrela, Irma idazkariak bera behin baino gehietan aipatu zigun, eta, alegezko prozedura bada, eta binko segin dugu, eta berez ez dakit zenbat erodan, Urtero, birrikan ateratzen da. Eta behartuta gauden, ez dugu egin horren arte, baina berez behartuta dugu. Eta gero da, berdintasun teknikaren kontrata. Egun eta gure sosa. Hau da kontratua berritzea. Berdintasunera bai. Urtero berritzen zailo, eta kontratua txiki bada, eta pertsona berdinari. Termino berdinetan, baina egon pixka bat... Zati bat eixo Bai. Orain duzordua da, nik hor dituko nuke, publiko izan dadin ere, kasu honetan bezala, baina bestetan ere, aztertzen ari gerala, pixkatu gasunean itzin genunan arira, gure baliabidei lotuta, pixkat kontu guzti hauek aztertu beharko ditugula, benetan lanpostuak ordenatzeak orduan, ze funtzio betetzen ditu nork, zer ez du da etxe batzutan, parte meko langile bat izateaz gai, beste ardura batzuk ere izan ditzakete, eta azkenean da, gure baliabideen kudeak eta gure batik aldera, baina horrengoz, badakizu ez egoeratan gauden, eta poliki beharren arabera erantzun ematen.
Ba, besterik? Zue badeko zue galderari? Ez. Bien, una cosa. Si no sé si es fácil o es posible o encima complico más. En los decretos del alcalde que se ponen numerados, ¿sería posible ordenar o si no asignar a la derecha la comisión a la receta? Y para hacer un seguimiento más fácil para todos, igual si ponemos... Hablas, eso, güey. Yo no soy quien personalmente lo hace, pero supuestamente sí, sí lo digo, no más grande, así. No, se podría hemos hacer. asignado la comisión, cada uno Ya que... para un seguimiento más fácil. Nosotros tenemos un código, pero Como no pista. tenéis por qué saberlo. bueno, sí, yo creo que sí, no? En cada comisión urbanismo. Hau igual egunen baten euskeratzen ditugunean lan badagola hortarako. Berez, men urbanismo. Eta horrela badaradia bere lokateko hori bat, uron kontuara hemen ordenaren arabera egiten dira da. Baina nahi baldin bada jarri alda, Alguna. baina ez dakit. Etxeko laguntzaren diru parteidetzaren eta salariaren diru iritzia ematea, ala badagokio. Hala bazapenikoren inguruan, Aritz? Bai, hau da, diputaziotik iritsi da egokitzapen bat egin beharra, etxeko laguntza, tasa berrien inguruan, eta izango zen, hau onartzen bada, aplikatzea batzordean ere egin dugu. Onartzen dugu, aldeko boska. Bosgarren aztergaia, garapenaren aldeko nazioarteko diru laguntza gehiagoka prozedura bidez esleitzeko 2008ko deialdia onartzea, ala dagokio. Hemen ere, pasaren urtetik, bai batzordean eta baita kooperazio maila osatu dagoenean, itzen izan aurtengoari begira, ekarpen batzuk egin ziren, pixkat irizpidean teknikaria jarri duan 2 puntoiek, bat izango zen emergentzia laguntza direnak, ez da, pixkat hori ikuste zen, garapeneko laguntza horietan, atera orduko garapen laguntza eta emergentzia hori igual gainditutzat zegoela, baina gero hemen pleno batean, edoren proposamen izan zen beste pontza bat sortzea larrialdi eta norten zinogatzen asignazioekin sortu dugu pontza bat, txikia lana baingoz, baina eman daikena hori erantzuna, orduan besteak mantenuko zan berdin, emergentzia laguntza dena, eta bestea zen, gazte kooperatzaileen diru laguntza, askotan gertatzen dena da, kooperazioak ematen direla gure datetatik kanpo. Igual, uria, sanoa, orduan ez dira sartzen diru laguntzak ematen ditugu epeetan. Orduan, diru laguntzen epea hartzea, uriak 2019ko urritik, aurtengo 2020ko irailera arte, banatuna arte. Aurren urtean ere, hartzea, ez dena horiek bidetik kanpo gelditzen dira. Ezingo ziren aurkeztu 2020ko laguntzetan. Orduan, pixe bat ez gelditzeko kanpo, hori txertatzea fetx. Izango zen, 2019ko azkenin bilabeteak ere laguntza horietan sartzea. Gartzia urtean. Hori da, urtean. Eta, hau bat ez onartu denun batzordean, hori plenoan, izango zen, hau ja onartzea eta alda da, hemendik gutxira, publiko egin eta partida badagoenez, martxan jartzea hori. Boskartu dugu, aldeko boska. Zigarren aztergaia, COVID-19 pandemiak eragindako alarma egoerak irauten duen bitartean,
bizitegi bazterketa egoeran dauden pertsonak hartatzeko Ibarko, Elgoibarko, Musikiko, Mendaroko, Soramuzeko eta Debako udalen arteko lankidetza hitzarmena onartzea badagokio. Hori da Erromezen atarpetxea irekin duen etxe babesaren pertsonentzat, eta hau da eskualdeko udalerri guztien artean egindar konbenioa osotzen diren gastu bat ere guztien artean aurre egiteko. Hori laguntzari bere portzentaia tokatzen zaio, orduan udal guztiek sinatu dute, onartu dute, orduan hori izango zen, hemen onartzea hitzarmena. Aldeko bozkak. Zazpigarren aztergaia Debako udalaren eta Uesi Kooperatiba Elkartearen arteko elkarlanaren hitzarmena onartzea badagokio. Hemen esan, hezkuntza batzordean onartu zegoela Uesirekin elkarlana eta Ardoako historia soziala inguruan lanketa garatzen juteko beste lanketa batzuk, COVID-arekin eta aurrekontuak egokitzearekin, pixka bat eraiekin hitz egin dugunean da hitzarmen hori egokitzea. Aurten gorako ikusten zagoan 6.000 euro eskeniko geniela, aurrengo urteetan 6.000 eta 6.000, 3 urteetako programa zen, beraiekin adostu duguna da, aurten 3.000 eurokoa izatea, irailean hasiko ziola horrekin, eta bukatzea berako proiektua eta 2022 luzatzea eta 2022an bukatzea, beste 3.000 eurokin. Orduan izango zen, batzordean, gauza bat onartu zen, baina aurrekontuek egokitzera eman dituzte, beraiekin hitz egin da segonda aurrekontuak onartu behar ados zeuden horrelako proposamenarekin, ados zeuden. Orduan gaur izango zen, hori bide batea, onartzea eta aurtengo kurtsua bide dira, irailetik aurrera proiektu honekin martxan ez. Aldeko bozkak. Zortzigarren aztergaia 2020 urteko telemugika bekaren oinarri eta aurrekontua onartzea hala badagokio. Hemen kulturako batzordean astean onartu zen irizpena, telemugika beka urtero bezala 6.000 eurotako beka da, honekin onartuko genduen eta martxean jarriko genduen urtero bezala, urtarrilean beka hori nok irabazi duen erabakiko da eta irikiko zan plazoa jendea bere lanak eta orkesteko eta elkarrekin egiten dugu hori elkarlanean eta izatu zen onartzea. Aldeko bozkak. Bederatzigarren aztergaia 2021ko abuztuaren 16 Sandoke tokian tokiko jai egun lokala izatea adostea hala badagokio. Hori ez da, zer berezirik azkenean da tramite bat egin dana, gure dagokiguna adostea eta horren arte horrela izan da. Pasada urtean aldatu dugu, pasada izan ez da. Orduan hori. Aldeko bozkak. Horrela egituko ginean namargarren ere eskaintan aldetara hemen gure taldeak badauka mozio proposamen bat, eta zen duen izuen bezala. Lehenbizi onartu beharko genduke tramitea onartzen dugu. Hortaz, bozkatuko dugu ea emozioa lantzearen alde gauden, eta horren arabera gero jarrituko dugu. Aldeko bozkak.
nahi agantzea. Ziak, ez. Irakurren momentu baten. Da, fondo foralari buruzko mozioa. Maiatzaren 14an Gipuzkoako aldizkariak izanean argitaratu zen Aldundiak udalei egiten dien diru-banaketan 20% murrizketa aplikatzeko diputatu kontseiluaren aldebakarreko erabakia. Horrelako erabakiei buruz hitz egiteko tokia beharko zukeen Gipuzkoako finantzen kontseilua. Hurrengo egunean bildu zen eta dagoeneko hartuta zegoen erabakiaren berri emateko izan zen. Udalak herritarren beharretatik gertuen dauden erakundeak izateaz gain, lehen mailako erakundeak dira, udallegiak aitortzen duen bezala. Zentzu honetan, euskal erakundeen arteko diru-banaketan aldaketarik egon behar bada, erakunde guztien artean eztabaidatua eta adostua izan beharko luke. Aldeek informazioa modu gardenean partekatu ondoren eta inora ere ez alde bakarrik. Zerbitzu publikoa garatzeko ezinbestekoa den finantziazioaz ari gara hizketan. Udalen eguneroko kudeaketan, eta herritarren bizitzan eragin zuzena duten erabaki politikoez. Horregatik, honako eskariak egiten dizkio Debako Udalak Gipuzkoako Foru Aldundiari. Bat, fondo foralari buruzko elkarrizketaren aldeko apustu irmoa egitea. Bigarrena, berraztertu dezala alde bakarrez hartutako erabakia eta udalekin elkarlanean adostasun bat bilatu dezala, udalen egonkortasun finanziarioa ere helburu izango duena. Eta hirugarrena, elkarlana inoiz baino beharrezkoagoa dela sinetsita gaudenez, udalekin kogobernantzarako foro bihur dezala Gipuzkoako finantzen kontseilua. Bertan informazioa partekatu dadila, proposamenak aztertu eta adostasunak lortu daitezen, ondoren Gipuzkoako udalen finantzaketari buruzko foru arauan beharrezko isla izan dezaten. Debako Udalak erabaki honen berri emango dio Gipuzkoako Aldundiko diputatu nagusiari, Ogasun diputatuari, Gipuzkoako Batzar Nagusietako alderdi guztiei eta Euskadiko Gipuzkoako eta Euskal Autonomia Erkidegoko zuzendaritzei. Deba, 2008ko maiatzaren hori. Ekarpenik badago. Eta ulertzen den mozio politiko gala, baina azkenean dago bai gauzatzen dago, eta finanzazioa eta zertzako ekonomikoa. Eta onartuko dut, baina nahi eskatzen dugu udaletxeari, gu eskatzen duguna diputazioa gure artean ere egin dela. Aztertu gauzak, gero artean konpondu eta horregatik onartuko dugu, baina eskatzen dugu bai udaletxeari gurekin, eskatzen dugu diputazioa gurekin. Bueno, nosotros vamos a votar que no a la moción, un poco justificando la particularidad que tiene Euskadi, que tenemos un sistema de financiación compartido. Esto quiere decir que este recorte que nos ha venido ahora viene derivado de este sistema. El 70% se lleva al gobierno vasco, el 17% es asignado a diputaciones y el 10% restante va a ayuntamientos. Como todos sabemos, la recaudación va a ser menor, con lo cual para una derivada de estos porcentajes y lo que nos toca es lo que nos aplica. Cuando ha habido más recaudación, ha habido subidas, por ejemplo, al comienzo del ejercicio y así se aplicaron. Entonces no hubo quejas, nosotros no podemos apoyar esta moción. Bueno, nik erantzun gisa dituko nuke batetik egiten da proposamenari baietz, udalari egitezenari batetik eskerrak ematea babesagatik eta bestea guri dagokigunean parte hartzea eta alik eta harreman zuzendena edukitzearekin ados. Saiatzen gara hortan, badakigu igual beti ez gara aiatzen hainbestera, berdina eskatzen diogu beste administrazioei, kasu hontan, eta hor babesagatik hori erantzunez, berez hor, kalkulu bat egitearena kontua da, gehiago sartuko ditzateke formetan, edo batez ere, zei bilbide jarraitu dian erabaki hori hartzerako orduan, eta izan beharrean, berez, udalei dagokien diru bat da, eta kontua da, behartuta daudela lehendabiziko aldiz, unean diru hori ez jasotzera onartuta dagoenean, eta hortarako gune bat, edo erabaki gune bat dagoen menean. Baina, bueno, errealidade hau da, de facto ematen ari da, dekretu sartu da erabaki hori, eta
horregatik aurkeztu dugu hau hemen, baina ez daukala beste azkenean horren inguruko ikuspegi kontrajarriak izan dizke. Sí, nosotros consideramos que es esto, lo que hemos comentado antes, dentro del juego político, algunos pues han caído, han votado a favor, la realidad no lo entiendo, y también lo tengo que decir. Sí, entiendo tu reclamación, pero apoyar una moción en este sentido, pues no lo entiendo. Y por lo tanto, Nosotros no nos debemos centrar nunca en los temas políticos, solo que en este tiene una repercusión económica para EVA. Estamos totalmente incluidos y pensamos que hay que dar más participación a los habitantes. No estamos criticando en ningún momento si la cantidad es la que tenía que ser o queremos que nos quiten menos o más. Si no es una forma de trabajar. Esa forma de trabajar que pedimos al ayuntamiento y en esa moción se pide a la Diputación, queremos hacer y por eso vamos a votar que sí. me parece muy bien, yo no te estoy haciendo justificación. No, Una lectura que no he entendido. Erabiltzen ekarpen bat Ni pixa bat inigori erantzunez, mozio horiek esaten duenez da, zuk esan duzu bezala, batzutan dirua ematen digute, horren honetan gutxiago jasoko dugu gauza da, forman urtero o lehenko urtetan krisi garaian likidazio otzailen egiten zara. Eta horren dekretu zerabak dutela, aurten bertan ez digutela diru hori emango. Eta hori negoziatuta eta itzeruta eta adostuta udalekin markoetan ulertuko zen, baina ez da ulertzen dekretu bidez, inorekin konpartitu gabe, bilera bakarrean euneko 25 jaitsiko zara esanez, hartu da erabakia. Badakigu egoera hau da, badakigu sarrera gutxiago egongo dira Diputazioan eta udalei gutxiago egokituko zaigula, baina ez ja eman behar zigutenetik aurten jatik kentzen aztera, ezta? Egiten ari diren bezala, dekretu horren ondorioz. Ulertuko genuen, horrein arte bezala, otzailean, likidazio egin ostean, bade bat, foru aldundari, kontatu behar izatea, kontatu beharko zigun dirua, baina ez horrein hartu duten erabakia eta forma hori da pixka bat, mozioak azaldu dituan. Bueno, bien, yo no voy a hacer si la protesta es política o no es política de opción. Yo voy a dar el punto de vista económico y, a ver, yo estoy de acuerdo que van a rebajar el 20 y igual el 25 o más. Pero yo sí creo que hay que tener en cuenta la opinión de los ayuntamientos y hay que mirar si merece la pena hacerlo ahora, hacerlo en febrero cuando se liquide, dar un año o dos, porque a todo el mundo aquí está ya haciendo ayudas y habría que mirarlo. Por lo menos hoy. Luego ya veremos, porque esto va a ser complicado. Pero yo no voy a decir política, porque creo que es económico, creo que se tiene que haber escuchado, por lo menos, y ver. No, porque igual no está tan mal, pero ellos se debe estar muchísimo peor. Y esto va a traer consigo ni el korre problema, y para mí que han trasladado el problema a los ayuntamientos y luego a los niños. Ikorra sartzea eta beste ulertzeko ariketa egin dezakegu eta aldundiak arazo larriak edukiko ditu administrazioaren denean eta beste administrazio batzuk ekiran dituzten bezala. Baina bai da egia hori bilera baten esan zala puntoetako bat izan zan hori, komentatu dugula, eta nik hor, eta pixkat Pedro Paiezkoa ematean aldeko zentzu hortan eta parte batzearen eskatuz, adibidez, ariketa hori aurrekontua elkarrekin egin genuen, lau batzordetan, batu ginean, erabakiak elkarrekin hartu genuen, behiritzezat hori da lagosia zentzua, eta aldundia udalek osatzen dute, azkenean hori da gure errealidade askotan gobernantzak, kogobernantzaz, horlako hitzak erabiltzen dira, eta maila ekonomikoan batez ere, pixka erakunde arteko maietan eta da, eta kasu honetan aldundiaren oinarrietako badian udalerriak edo udalak, kasu honetan geratu dira erabakia de facto horrela hartu da, eta ez da iritzia kontuan eduki ere ez. Nik zintzoki esaten dut, niretzako, danotzako egoera berria da, irizpide ezberdinak eroleizki hau erabakitzea kontuan, behar zalantzari gabe, nik eskatuko nuke norbaitek azalpenak emango balizitze niri tokatzen zaite azalpen horiek ematea,
nire iritzia kontuan izatea, eta noski beti, edo guk, eta behin baino gehiotan ogasunean aipatu duen, gure asmoa izango zala, altzala, alek eta gutxien murriztea, baina hori herritarrek eskatzen dute, administrazio guztiek, hori desira bada. Desiratik errealitaterako bide hortan, nola egiten den bide hori da pixkaten engako agun zentzuotan, ni ados dututakokin. Zerbait egitu dugu. Boskatuko dugu. Aldeko boskak. Abstentzioak. Aurkako boskak. Hau izango zan, baldin badituzue eskari eta galderak, ez dago zan. EAJak baldu... ¿Cómo está el tema del requerimiento de la modificación de antialojamiento menor? Suele preguntar Pedro, pero aquí no. Está bien. Lortzen dugunean tramitatzea espero ere galdetzen jarretuko dezuela, eta divertigarria izango da pentsatzen ez. Nik esaten dut, kaldera nik erantzun emakizuko, bere puntua badaukala horrek, eta lanean ari gera, idazkaritzan lanean ari gera hortan, aurrera pausoak eman dira, baina, eta benetan aurrera pausoak eman dira, egiteko dagoen lan zerrenda horretan, egiteko batzuk aurrera egin dute, asko ere gertuago gaude, baina zoritxan ez pleno hontara, ez gara idatu hori egin da. Espero dut, ez dut ziurtatuko, datorren osoko bilkurarako egongo dala, eta badanatu ere lasaiago hartuko dugula, eta prozesu honetan ikusiko dugu zeintzu dian gure pausoa. Badago beste eskaririk edo galderarik? El tema, primero, felicitar porque las comisiones ya se han puesto en marcha, recordáis que les hicimos una sugerencia y también empieza el engranaje del intento funcionar. Hicimos una propuesta de coordinación para estos temas derivados de la crisis sanitaria, que hay que tomar un poco por colaborar y poder extender nuestro brazo y ayudaros en ese día a día. No sé si lo habéis contemplado, comentaste que estabais mirando la forma de la iglesia dar, quiénes lo iban a componer, quiénes no sé si habéis avanzado en ese tema. Egia esan, krisi mailan ez dugu aurrera pausorik eman, ikusi dugulako orokorrean harreman mantendu dugula zentzuotan pixat bozera maila batzordeak bitartez, eta ikusita pixat eta onartuko dut zintzoki desbordatuta daude, zaileenak desbordatuta daude lanez, eta egunero kasu aipatu dugu hartzetako maila, ez da amaitzen, goiz baten da goza bat, gero da beste bat, gero da bilera telematiko bat. Orduan, iruditzen zaigu orokorrean informazioaren trukaketan eta hortxe gaudela, saiatzen gara lanean horregoten, orduan batez ere bat duplikazioa batikan edo krisiagin mai bat deitzea, baina orokorrean gutxi gora berak media bat, asteterriko media batekin gozera media batzordea inezibilian ez, iruditzen zaigu orokorrean hori izaten ari dela foroa eta horretaz gain zuekin kanal zuzen batzuk ere baditugu eta orokorrean jasotzen ditugu ekarpenak, erantzuten dugu, badakit ez da krisi mai bat, baina hori, orain goz, No se piensa... Ez dakit, ez dugu... No, te digo, un poco al hilo de lo que hemos comentado antes, el fin de semana sabemos cómo va a venir con el tema de las playas, simplemente para coordinar ese tema. No sé si llevar la mesa de crisis o integrarlo en la mesa de portavoces, pero tener algún mecanismo para tratar, y te digo, de ayudar y ayudar a gestionar eso con vosotros. Yo sí echo de menos, y en realidad que ha dicho Pedro, hacemos reuniones a una semana y media, una semana, pero hay muchas cosas que se nos despistan y tenemos que andar por detrás. Si
Simplemente yo lo que me gustaría, proponiendo esto, es establecer pues, una planificación de una reunión periódica para poder estar más encima de los temas y que la información fluya mejor. Y si podemos ayudar a arreglar cosas o a resolver o aportar soluciones junto con vosotros, estaremos encantados. Eskaintza eskertzen da, hala ere, gehien eskertzen da orokorrean proposamenak izaten dira. Orduan, zalantzari gabe bilerak egin ditzakegula, baina maiztasuna ikusita funtzionamendua zein dan, eta zein dan gure erritmoa guretzako saiatzea gauza ordenatu eta hau da justo ordenaren kontrakoa funtzionamendua gaur egun dagona den. Une oro da, izan alda arratzalde baten, izan alda igande baten, izan alda goiz baten, izan alda. Orduan, guretzako periodizidade bat markatzea, egoera arrun bat izango badin bazan bezala, da konpromiso bat hartzea, baina igual une horretan ez dago eratikan batzutan, bozeramaile batzordea izan da ostiral baten, beste batzutan ostegun baten, beste bat. Orduan, gure asmoa hori da, zalantzari gabe, eta berri esaten dut, proposamenak luzatu dizkigu bezuenean, azaldu dianean kezka batzuk, landu dugu, hartu proposamena udaltzainuarekin kontrastatu, lara zizitzaigun baita ere planoarena udaltzainuari luzatu zaila da. Esfortzu hori egiten ari gara, kontua da, bilera berak egitea eta bertan egotea, esaten dezuna, un trasvase de información más directa, saiatzen nahi gehala, alik eta zuzenen izatea, baina batez ere, antolatutako gozen inguruan zenik plazaratzen bat emezkizut ditudan kezka guztiak, hau da, kezka dialako gaur, bilera baten aurretikan, bilera ondoren, ondori batzu daude, zein bako nuke beste bat, esaten dutena da, eskertuko nuke, empatia pixka bat, honek osatzen duan, kudeak eta lanakin saiatzen gehala, alik aldanenean, eta berdin, eta kinua Jorge usatzen diot. Ni nago tokatzen zitelako arduradun politiko gisa, baina nire itzalpean dago bera une oro hartu behar da erabaki bakoitzan atzetikan eta zintzoki izaten dut. Ez dakit, aiatzen gara, orduan ez dut uste bilerak bitea dani, baizik eta proposamenak eta bat daude eta desientetan esaten duzu, laguntzeko asmoa, lagun proposamenak egin edo baino bilera bera ere eskatzea eta pixak iruditzezat ez dala une honetan gure partetik iruditzezat ez gendula horren beste bermatuko orain egiten ari geran lana, dakagun egoera batik, helburua ez dala hor bilera bat ekiditea edo informazio bat ukatzea edo distantzia mantentzea, guztiz kontrakoa eta horretik ditugun harremanetarako kana zuzen horiek, kasu iten dugu, ez dakit, momentu bat, gutxiko da bera, azkenean badakigu zela funtzionatzen duten adioz WhatsApp taldeak eta bara, eta horrean iruditzezat ari gaudela, erantzuten saiatzen gehala, eta badakigu WhatsApp talde bat ez da krisi mai bat, baina, iruditzezat, ez dakit, nire iritzia. Orduan, erabakitzia, bozeramaile batzorde hori mantentzen den, eta azteroko maiztasunarekin, edo bozeramaile batzorde izan, krisi maila izan da bat iruditzen mazaizue beste Jorge eta elkartzea nas gain, beste norbait egutzen. Sí. A ver, la propuesta de esa mesa no es hacer reuniones para citarnos, vernos las caras y que nos cuentes lo que estáis haciendo. Es un poco para presentar nuestras propuestas, que les he hecho llegar algunas veces por email, otras por WhatsApp y otras de viva voz, para dar un poco de forma a eso. Si tú consideras que eso es una pérdida de tiempo que interprete tu labor, esa no es la intención con la que he lanzado esta propuesta. A ver, pérdida de tiempo es kontua da, bozeramaile batzordeaz gain, krisi maila baino, Yo he hablado de mesa de coordinación, no he hablado de mesa de crisis y he dicho que se podría asimilar también en la mesa de portavoces. O sea, podemos hacer también eso ahí. No sé, yo no sé cómo veis, pero por ejemplo me parecería que sería una herramienta. Yo si estuviera en tu puesto, me gustaría que me echases un cable en algún momento determinado, contar con las opiniones de la oposición y con la visión que puede tener en determinadas temas. Eskari zehatza zein da. ¿Eskari zehatza? Una mesa de coordinación. Puede ser un apartado dentro de esas reuniones de la mesa de portavoces, si queréis, o no duplicar reuniones. Ados, hori interesgarri dut izan.
azkenean. No es nada más que eso, ¿eh? Baina orain arte... Queremos fiscalizar nuestro trabajo. Eso. Nahiko hori Va en el sentido contrario y en la línea de empatía que hablabas tú. hori baina esaten dut, pentsatzen detela, orain arte, funtzio hori bete dula ozeanari batzordeak. Zuzendu gaizki nago. Bueno, se puede mejorar, siempre hay un margen de mejorar y si podemos lograrlo, perfecto. Saiatuko gara modu formalagoan, bozeramaile batzorde horri, lehendabiziko puntua adibidez, koordinazio maila deitzea eta bertan duantzea. Badago beste galderarik edo eskaririk? Nik honen bat bakarrik, igual, lehen aztu zait komentatzea bozeramaile batzordean, astelenian ja martxan neoa sumaia de bat trenan tramo hori. Egia da. Publikoa egin du ETS eta... Berdion bat. Ja, eso, bueno, bere xamentatik da. Ondatzen. Horren bestez,